Neska zarrak bentanetan, neska zarrak bentanetan, ai, mutil zarrak engainetan. Abadinoko Karmentxu, neska polita zarazu, neska polita zariela ai, urrundik ageri dozu. Segi, hori, beti esaten digute, nola erantzun bat hitz egin, hankak nola gurutzatu. Ez makillatzeko gehiegi, ni behintzat nazkatu naiza. Naizena izango naiz da punto, begiak itxi ditzala. Horrela nauen gustuko Herri umelen sekretuak gordetzen dituen ispiluak sorginen oiuz urrunera begira kristal hautsiak izango dira kristal hautsiak izango dira. Eguzkiak urtzen du goian, bai horretako elurra, huarkada jausten ibarrera, geldi gaitzaken oldarra. Gure baitan datza eguzkiak, luna eta izotza, apurtu dezaken argia, irtuko duen bihotza. Batego dira ueño, ez gara guazetuko, bat inoloturik deño, ez gara libre izango. Bako txakurraturik berea, denon artean geurea, etengabe gabiltza batzen, izatasunari bidea. Mila bederatziren urtean, maiatzaren 14. egunian, Orioko herriko barraren aurrian, balia agertu zan behatzikaldian. Makina bat atzalde barretatara, zuek lagun izan da hemen gaudeia da. Momentu hoiengatik txapelduna gara, Maixaider mila esker plazer bat izan da. Maixaider mila esker plazer bat